Eguneko egunean euskeraz bizitza, ba, ez da erresa. Baina gero eta errezagoa da, ere bai. Bai, aldela. Alda. Bueno, eguneko egunean ezak ere. Eguneko eguna ez, baina ni tabernetan beti euskeraz eskatzen dut. Eta naiz eta ardalduna izan, ulertu egiten dit. Ez badu ulertzen ja pasatzen naiz erderara, dendetan berdin. Alegina egin behar duzu, zure partetik. Ni adibidez, orain, bueno, daramat urte pare bat, hiru urte, dendetara noanean, tabernetara, saiatzen naiz lehenengo hitz euskeraz egiten. Eta oso sorpresa politak eramaten dituzu. Eta joan okindegi batera, lehenengo hitz euskeraz egin eta ikusi zure atzeko gizonak ere entzun duela eta egiten duela, ba, da kriston posa. Zaten zu, behitu, ba, zure mikroan, baina eragiten zaude, ez? Eta nik uste dut Gasteizen gertatzen da, Gasteiz barruan ere Gasteiz asko daudela. Ez? Eta gauza bat da alde zaharretik ibiltzea, eta alde zaharrean edo, bueno, ba, irtetzea, eta euskeraz nik uste dut egin dezakezula, eta pixkat bermatuta badakazula, ulertuko dizutela, eta bar. Baina joan zaitez beste auzo batzuetara, diferentzia handia daude oraindik, ez? Agian hemen Gasteizen euskera entzun daiteke batez ere alde zaharrean, ez? Ba, justo ni alde zaharrean enaitz gehiagire ibiltzen, baina lagunekin bai mugitzen garela, ba, uxa, ez? Taberna batetik, bestera eta hola, ez, ibiltzen gara batzutan. Borduan, taberna horietan ere, ba, beti lehengo hitza euskaraz da, eta, bueno, ulertzen baldin ez badigute, ba, orduan, bai, egiten dugu, ez, alegina, ba, hizkuntza aldatzeko, ba, bestela, ez, bestela, ez dugu izaten arazorik eskatzen dugunerako, ba, tabernari guztiak ulertzen digute, eta arazorik gabe. Ez dut uste, orain, gaur egun guztiz euskaraz bizi gintezkenik, ez dut uste. Ez dut uste, ze administrazioarekin ditugun harremanetan, dendari askorekin ditugun harremanetan, udaltzaingoekin behaiekin ditugun harremanetan, eremu askotan, Iruñak edo gizarteak berak eskatzen dizu gaztelera. Eta nik uste ez dela egongo Iruñean, egun osoa euskaraz egiten duenik, egongo da. Baten bat arazo, baina ez dut uste. Nik uste dut hiri batean gure kulpa da askotan, baina esaten dugu, jo, eske herri baten asko zer errexagoa da euskaraz egitea, ze, ba, igual dendariak euskaraz daki, eta ez dakitzen, Bilbon, bai. Aitzakia hori jartzen dugu, eta askotan gure errua da, ze, guk ez dugu lehenengo hitz euskaraz egiten, eta ez gara konturatzen gero eta jende gehiago daki, la, bai, eta igual, sarritzen depende nora ez, esaten zu, bankora da, nahi joango euskaraz, zogatik ez. Egia da Gasteizen euskaraz bizitzeak eskatzen zula legin bat, da, hoitik altza, eta arpegia garbitu aurretik esan bitzazu zure buruari, Mikel, alindu zaitxez euskaraz bizitzen gaur ere bai. Esan nahi dut, joan zaitxe bankura eta lehenengo hitza euskaraz, integratu euskaraz zure eguneroko bizitzen, erdaraz bizidan batek egin behar ez dauen ariketa. Eta euskaraz bizi nahi dugunok egunero egin behar duguna eta oso, oso nekarri bilakatu lehikena. Bai, askotan ematen du, ba, gu dugula ardura guztia eta gu jumar gara eta lehenengo hitza eta badu egunak ez duzuna egin nahi eta azabela nekatuta edo azerre eta ez duzula gogorik horrelako batean sartzeko, ez? Askotan sentitu izan dut nekea edo pentsatu izan dut, joder, ezke zergatik izan behar da hain zaila, oza, ze zaila da euskaldun izatea, ez? Euskaldun izateak esfortzu bat eskatzen dugu. Hemen Euskal Herri osoan. Herri batzuetan gutxiago, beste batzuetan gehiago. Bai, askotan ematen du lotxa ematen digula guri lehenengo hitz euskaraz egiteak eta osea, eske lotxa ez dakienak pasatu beharko luke eta ez guk, ez? Osea, ematen du zuk egiten diozu euskaraz da, ez dizun ez ulertuko, ai, ze lotxa ez didala ulertu, ez? Eske, agian berak jakin beharko luke edo ez, baina bueno, ez da ezer pasatzen zuzuaz euskaraz eta ez badaki, ba, erderaz egiten diozu eta punto. Gu mugitzen garen tabernetatik egia da eskatuten zule euskaraz eta atendiuten zuela ondo, bai. Osa, atendiuko zuen, normalean, euskeraz. Bai. Edo ez badagu lertzen, saiatuko da, edo lako zuzer. Mea gure inguru hortik urtetzen bazara, nik uste dut, erdera deko zule, orduen, jo, ba, puntu amorru hori, ba, deko zu, azkenean, jo. Bai, baina taberna batera jutea eta Coca-Cola bi eskatzea eta askotan, nuten entiendo, eta nola ez da zule ulertzen, bi. Coca-Cola. Eskoa gazegin badotzut, eta olako amorru puntu bet. Bai. Bat frustrantea. Egin izgertatu zait, taberna batean laranja zuku bat eta tabernaria, ke? Laranja zuku bat, laranja zumo, si quieres tablo en chino, horrela, eh?
Eta arduan, ja, eta arduan ja sartzen zara, pizkat beratzen zara, ez? Eta, no, pero es que aquí no se habla chino, pero es que era así. Y te he dicho laranja, barkatu, baina hori ulertzen da. Eso se entiende. No, no, pero yo si quieres te puedo... Eta ahí esan, mira, sabes que no me pongas nada, no quiero nada, no pasa nada. Es que rik asko, agur. Eta zo eskalera tesaten duzu. Bueno, ba, bitu. Beste ondoko taberna honetara nola, zen bat taberna daude Gasteizen pilo bat. Nik normalean itzen dute euskeraz, da oin batez beha horretaz... Bueno, oin, azken urteotan horretaz kontziente izan azelako da, zan dut ez, ni euskeraz joango naz, gure badoz berak erdera zein dau, ni euskeraz ulertu, perfecto. Ondo pentsatuta, zer, bueno, ba, arazoa ez da zulea, berea da, zazteko. Ez daki hemen ofiziala den hizkuntz bat, ari da galtzen mundu ikusteko beste modu bat, nerekin empatizatzeko aukera bat galdu du ere bai, eta ez naiz jarriko berarekin eztabaidan, uste dudalako argudioak, osea ez dakit, ez gaudela eztabaida maila berean eztabaidatuk, ez dugu maila berean eztabaidatuk. Orduan, berantzuntza bat, bale, ba, bitu, ez naiz berriro bueltatuko, eta basoaz, eta jazta, ez? Arrotasun horrekin ere bai, eh? Ba, hux, erosketak egiteko orduan adibidez, ba, nik ja saltoki batzuk ditu eta, ba, justu euskaldunak direnak eta bertan egiten ditut erosketak. Bai. Eta, klaro, ba, jakinda euskaraz egiten dutela, ba, buxa, euskaraz egiten didate gurek ere. Eta orduan, ba, buxa, harreman hori daukagu eta hizkuntza honetan. Nik aukeratu dute euskaraz bizitza eta gainera izan da zerbait progresiboa, ez da izan betiko kontu bat. Eta arro nago ere, ba, bere garaian klik hori sentitu izanaz, ze hori ba, eskolan euskaraz ikasi nuen, unibertsitatean ere bai. Baina nire euskararen erabilera mugatzen zen arlo batzuetara, agian ikasketetara, lagun batzuekin egiten nuen euskaraz, baina egunerokotasunean gazteleraz bizi nintzen. Eta beti izan da oso gaizki eraman izan doan gauza bat, sentitzen nintzen oso inkoherentea. Esaten, jo, ni euskalduna naiz, noa hortik aldarrikatzen euskalduna naizela, baina gazteleraz, ez? Egin behar dugunan ikuste apurbet, ba, hori, ni ber Bilbo mailan bat ez be, apurbet, ba, saiatu normalizatzen edo apurret arlo guztietara ero baten, ez? Euskara, ez bakarrik umeakaz, bankoan, tabernan, dozein lekutan. Nire ustez, postasun gehiago ematen ditu atxekabeak baino. Orduan, eguneko egunera iristeko bide horretan, uste dut horrelako jarrerekin, ba, bagoazela bidetxo hori egiten, ez? Egin daiteke zen ikuste gero eta gehiago garela dakiguna. Bai. Baina dira ulertu behintzat, ez? Ulertu hori da. Edo onartzen dugunak beste hizkuntza dagola eta bai. Ba, saiatu batzuk kaina bat esaten badezua, pues kaina bat. Edo eskerrik asko da agur eta kaixo beti euskeraz. Ez baduzu egiten, ez duzu jakingo erantzun txar bat izango duzun, ez duzu jakingo erantzuna ona izango den, ez duzu identifikatuko euskaldun berri bat toki horretan. Orduan, egin behar da,